Sekulako kolpea eraman du gaur Realak, eraman dugu guztiok, ze ikusi dugunean saria jada eskuartean geneukala, Villarrealek hirugarren gola sartu du eta garaipen eraman du anoetatik, Markel. Bai, zazpi partidaren ostean, Realak porrota jasan du. Ikusteko nolako dan futbola ez, orain dela hilabete bat, Gorrotxak porteria berian, 81. minutuan oparitu zigun gol hori, eta gaurkoan Villarrealen kontrako gertatu da ez, batzutan alde, beste batzutan kontra, gaurkoan kontra tokatu da. Bai, Realak sekarren dinamika ona hausten du gaurko porrotak, baina hala ere sentsazioak ez dira hain txarrak, ez? Egia esan, Villarrealen golak Realaren akatsetatik datoz, eta akats horriek ikusten goaz denboraldi osoan zehar, eta konpondu behar diren zerbait dira, baina talde honek utzi dizkigun sentsazioak batez ere kontuan izan da, orain dela hilabete agian edo hilabete terdi, Realak ezingo zuela lehiatu Villarrealen aurka, ez? Aurrez aurre eta aurpegia ematen. Bai, hori da, ikusita denboraldi hasiera, espero genuen partida honta iristia gitxienez, eta aurpegisa ez ematia ez, baina justo kontrakoa ikusi dugu gaurko gunean, eta berriro ere, hildo beretik jarraituz, ipuinak hasiera berdina du beti ez, eta Realak galtzen hasten da beti, momentu hontan 12 gol jaso ditu lehenengo zatixan Realak, hau da, gol asko dira, osea, jardunaldi bakoitzeko bat, ia, eta gero Realak 5 gol sartu ditu lehenengo zatian, eta konparatzeko 14 bigarren zatian, hau da, isa hirukoitza bigarren zatixan. Bai, eske ikusten dugu datuek erakusten dutela Reala bi mundu desberdin dela lehen zatietan eta bigarren zatietan. Eta gaur adibidez ez dakizuk, baina nik behintzat sadarreko sentsazio berdinarekin geratu naiz atxeden aldian. Iruditu zait Realari pixkat kostatu egin zaiola partidara sartzea, baina behin sartu denean, eroso sentitzen hasi denean, Villarrealen gola heldu dela, eta atxeden aldira berriz ere atzetik, eta gero, bigarren zatian buelta eman behar hori ez. Sadarren agian lehenengo zatiko sentsazioak erasoan behintzat hobeak izan ziren gaur baino, ze gaur uste dut ez dut esango inoperanteak izan garela ofentsiboki, baina lehenengo zatian behintzat kostatu izan zaigu. Baina hori, atxeden aldira heltzea sentsazio horrekin eta esatea agian ez genuen merezi atzetik joatea eta akats batengatik zen nik uste dut akats bat izan dela eta nik uste dut zuk ere hori pentsatzen duzula atzetik goaz. Nahi badozu lehenengo golarekin hasiz, bi akatz larri dauz. Lehenengoa Kuborena, Pedraza ez dualako jarraitzen, eta, klaro, Pedrazak erdiraketa itxeko bakarrik geratzen da, eta bestetik, argazkixan ikusten zuten bezala, Moleiro aritzen eta Jon Martinen artean bakarrik sartzen da. Oda, bi marka galtzen dituzte Realeko jokalariek, eta, klaro, bi akats larri horiek golian amaitzen dute ez. Hori alde batetik, eta gero bestetik ikuste aldoena, lehenengo zatixan izan dela partidara ondo sartu dela sistematikoki Reala ez. Villarreal 4-4-2 batekin hasi da, Sergio Franciscok partidosteko prentsa horrekoan aipatu oso ondo, zelai erdi trinkoa dutela, 4 jokalari sartzen zituzten hortik, orduan bandak erabili behar zituen Realak eta hori indu ez. Presio altua, 6 errekuperaketa inditu azken erenian, orduan ikuste alde horretatik aukerak euki ditugula, baina gaur Oiartzabal pena bat izan da ez zegoen, Sadik euki dugu eta gisa esan da Sadiken partida ahazteko bezalako izan da. Bai, hori ere kontuan izan behar dugu, ez? Reala baja sensible batzuekin iristezela gaurko partida da, lehenik eta behin Mikel Oiartzabalena, gero ikusi dugu Barren ere etzegoela maikakoan eta Gedez kokatu duela bere ordez. Bai. Ikusi dugu Aritzel ustondo sartu dela ere txaletatzaren ordez, Sadarren egin zuen edo izan zuen akatzorren ondorioz, eta gaur kasualitatez ere, ez dut esango elustondo bakarrik irteten dela lehenengo golaren argazkian, baina Aritzen marka zela iruditzen zain niri behintzat, ez? Orduan, pertsona bat beste batengatik aldatzeak ez du esan nahi arazoak bat-batean desagertuko direnik, baina behintzat ikusten dugu Sergio Franciscok erabakitzeko asmo hori badaukala edo almen hori, ez? Gero, bigarren zatira joaten bagara, bigarren gola ere akats batetik dator, ze azkenean Solerrek zelai erdian baloia galtzen du eta gainera beste aldean jokalariak libre zeudenean, orduan bigarren gola ere
saiestu zitekeen. Bai, trantsizio horiek oso mingarriak dira Realarentzat, ez? Ikusten dugu zelai asko dauanean atzerakorrik etxeko Realak arazo larriak izaten ari dela, ez? Momentu hontan, ontsa ipatu zu txaletatzar ez zegoela, aritzeuan, baina eta ustiz ere ikusten bixen maila momentu hontan, John Martinekin eta Zubeldiarekin alderatuz, nahiko atzeratuta daudela, ez? Bestetik, gainera, ikusi dugu irabazteko doluak, hau da, Reala irabazitako doluen bigarren ehuneko baxuena duela ligan. Osea, disputa gehienetan galtzekotan dago Reala. Eta adibidez, lehen aipatu dugu Sadik, eta nahi baduzu, indot pixkat, research pixkat indot, eta bere partida 3 datuetan laburtuot. Azteko, 2 regate saiakera inditzu, 2 galerak, lurreko 7 dolu eukiditu, danak galdu, airezko 2 dolu, danak galdu, eta gero, pase saiakerak, hemen grafikoan ikusten zuten bezala, 6 pase izan dira atzeruzka, eta ondo jundia, baina pase vertikal bakarra galdu du. Oda, 0 bat da eskerrian Sadik momentu hontan, eta gehitzeko ez da taldean. Bai, baina niri era berean ez zait bat ere gustatzen, azkenean Sadik 11koan jartzen badugu, horrek esan nahi du, ofentsiboki gure argudio serio bat izan behar dela eta benetakoa, ez? Hau da, Realaren 11koan zaude jokatzen eta kontziente izan behar zara horrekin, eta jendeare kontziente izan behar da horrekin. Eta Sadikek baloi hartzen duen bakoitzean, anoetan zurrumurru hori piztea eta jendea algaraka hastea Sadikek zerbait egiten duenean, eske zait ondo iruditzen. Azkenean, ez da ze pentsatuko du jokalariak, ze jokalariak berak erakutsi du ez dagoela jokatzeko moduan, baina taldearentzat ere ez da ona, ez? Jendeak, edo jokalari behintzat hori nabaritzen badute, ez dakiz pentsatuko duten, ez dela serioa gauza, ez? Baina bueno, sentsazio arraroa daukatu horrekin behintzat. Lehen Twitterren irakurriot ez dakit ointxe zitatzeko nork esan duan, baina Sadik dala Realaren seme tontua, ez? Azkenian gauza guztiak... Hori nik ere irakurriot egia, bai. Gauza guztietaz barre itxen dozula, bueno, izate dozu, Sadik da, normala da hau izatea, ez da gauza, ez da horrelakoa. Gero, tortillari buelta manda ikusten dozu, claro, Barrene, Kubo edo Gedez, 3etako bat ordezko bezala utzi behar dozula bigarren satirako. Ze imaginatu, utxe eta 2 joatia eta alde batetik izatea Sadik eta bestetik Gorka Karrera. Egisa Gorka Karrera debuta egin duela gaur, baina ikuste testu inguru horretan partida bateri buelta emateko bezala, ez da hola, eta normala da. Bai, bankillora begiratzen zenuen eta ez zegoen beste munduko armarik pentsatzeko Realak irabazi alzuela partida, ez gero egia da berdindu dugula eta azkeneko minutu horretan joan zaigula berdinketa, baina ez zegoen hor beste munduko armarik, kontuan izan da, Gorka Karrerak gauza interesgarriak emango dizkula ziurre. Eta gero beste izen bat atera nahiko nuke gaurkoan, ze uste dut askorentzat ukiezina dela eta egia izan Realeko jokalari honenetako bat da, baina Take Kubo. Take Kubo hori askoz gehiago eskatu behar zaio, nik uste dut. Bai, egisa da... Bere estatusa kontuan izan da jokalari moduan eta Realean duen papera ulertuta, askoz gehiago eman behar du. Egisa lehengo zatixan oso ondo hasi dela, elektriko hasi da, baina bigarren zatixan guzti itzali da, ez? Nik uste Sergio Franciscoen erabakia, eta klaro, oin, terna pasata erresa dela hitz egitea, ez? Nik uste Gedez erreferentzia ez, baina eskuin banda horretan, eskuinegan horretan altzuela kokatu ez, eta Takeku batera, ze nik uste Gedezek geixo zuala gehitzeko taldari Kubo baino. Baina eta guztiz ere gisa da zuk ez aipatze osuna, denboraldi hasieran aipatu zuen motxila hori Kubok nahi duala jarri, bizkarrian, baina momentu hontan ikusten ari gera, ez dala erabakigarria izaten ari ez. Bai, eta gero, berdinketaren ostean ere, berdinketaren ostean, edo berdinketarekin aldaketa batzuk egon dira, Turriente sartu du, Goti ere zelaian zegoen, eta Realak nahiko hurbil izan du garaipena, garaipena lortzea sekulako saria izango zen, eta agian ez zuen merezi Realak, baina berdinketarekin pare bat aukera egon dira, non Realak 3 puntuak eraman altzituen, eta ez dakit justua izango zen edo ez, baina jokalari horiekin, ez? Turriente sartu da, ez dela ohikoa sartzea, Goti ere ez da ohikoa sartzea, eta
izan ere, Turrientesek baloi bat atera du hor Bai, in extremis. bere ate ia barruan, gero gola heldu da, zoritxarrez, baina bueno, aldaketa desberdinak, ez? Bai, nik uste gaur nabarmentzeko Realak izan duen ausardia hori izan da, ez azkenean etxean jokatzen ari zera, zaletuak gainezka dituzu animatzen, eta garaipenaren bila joatia nik uste nabarmentzekoa eta txarotzekoa dela. Gisa da aldaketa gehienak Realak galtzen joan denean gertatu direla, orduan, jokalari guztiak edo ia guztiak ofentsiboak ziren, ez? Orduan, azken trantsizio horretan, txuke batu zuen Turrientesen kanporaketa horretan gertatu dena, azkenean jokalari gehienak erasokoak ziren, eta normala zan, baina lata guztiz ere, ikusi dugu Anoetaren erantzuna zein izan da, danak, hirugarren gola jasota gero txaloka hasi gera, eta normala da, eta nik uste gaur Anoetatik nik behintzat, pozik ez galdu dozulako, baina behintzat, ez dakit beste sentsazio batekin, lasaiago atera naiz badakit, porrota hau, ez duela gehiagizko pixurik izango etorkizunean. Pero dugu ez izateaz, orain Errege Kopa dator, gero Alabez bizitatuko dugu, eta gero beste bi partia garrantzitsu daukagu ere, 3 puntuak ateratzeko, Girona etxean eta Levante kanpoan urtea amaitu baino lehen. Orduan, bolada ona berreskuratzea ezinbestekoa da, naiz eta jokalari batzuk lesionatuta egon, kasu honetan Oyarzabal, Oskarson, Jangel, ez daudela bueltatzeko gertu erez, baina ezinbestekoa da bolada on hori berreskuratzea, eta gaurkoa ikusita guk ditugu Reala bide honean dagoela behintzat, ez? Bai, eta ikusten duguna da, egutegia ikusita, datozen partiak ikusita, Realak nik uste 9 puntuetatik gitxienez 7 edo 8 atera behar dituela, ikusita noren kontra diren, ez? Levante, Girona eta Alabez esan dozu, ez? Azkenean, sailkapen orokorrian nahiko baxu dauzen taldeak, naiz eta konfidantza gehixegikin ez jun, 3 puntuen bi atera behar da Reala bai ala bai, parte guztistan, eta ikusi dugun bezala garrantzitsuena markagailuan aurretik jartzia. Bai, eta azkeneko etxeko lan moduan Realak sadarren ikusi genuena, hau da, etxetik kanpoko bertzio hori, behintzat berdindu egin behar du, Alabezen aurka eta Levanteren aurka emaitzona ateratzeko. Hau da, etxetik kanpo irabazten hasi, baina jarraikortasun batekin eta benetan. Bai, eta nik uste Europara joatea helburu bezala finkatzen baldin badozu, denboraldia amaieran, hori izan behar dela Realak eman behar duan aurre pauso hori, ez? Orduan, hau guztia kontuan izan da, ez aiguzuea zuek berdin ikusio zuen partidala ez, eta, zehose aipatzeko baldin badau, gu preste hongo bera irakurtzeko eta eztabaidatzeko. Hori da.